Egun non, non eta hemen karton hotelean. Hain zuzen ere, leku hau e, auteratu dugu Euskal Herria Bildukok e, gaurko ekitalia egiteko hause ez delako edo nolako lekua. Leku honetan bertan, ekizuen bere goitza, lehenengo eta azkenengo Eusko Jarlaritza buru askia, buru jabea. Gobernu horrek ez zuen askorik iraun, Jos Antonia Girrek, mila bederatzi ere onta hogeita irailean egin zuen zin, bere kargoa, Gernikan, eta urren urtean, ekainean, mila bederatzi ere hogei eta amazazpian frankistak sartu ziren Bilbon, eta Jos Antonia Girrek hartu behar izan zuen erbesterako bidea mila bederatziron eta hoge mazazpian hau da gobernua hasi eta bederatzi hilabetera. Agirrek sortu zuen konzentratzio gobernu bat. Gobernu horretan amaika gizon zeuden, gizoneskoak, danak, eta e, baziren EAJkoak, Laukide, Partido Obrero Sozialista Espainolekoak, Irukide, barkatu beste bai, irukide, eta gero beste laukide lau alderdi ezberdinetakoak. Eh, Partido Komunista de España, Unión Republicana, Izquierda Republicana eta Acción Nacionalista Baska, ANV. Con la caída de Bilbao y la entrada de las tropas franquistas, se consumó la destrucción de este primer gobierno vasco, Primero y último gobierno que ha sido soberano. Y el Endacari, el Endacari Aguirre tuvo que marchar al exilio. Durante 36 años sufrimos la noche del franquismo hasta que el dictador murió en su cama en 1975: sin cambiar un ápice las estructuras franquistas, ni las sociales, ni las políticas, ni las judiciales. Se instauró una democracia de bajo nivel, presidida por un rey reciclado de la monarquía decimonónica y que fue elegido además por el propio dictador. Orida, Gauregún, Dugun, democracia, democracia española. Onchat, emanduena, estatu golpe militarra, eta o reengañan, sasi legalitatea, ereikiduena. Gaur ona etortzearen arrazoia da buru jabea izan nahi duen jaurlaritza bakarraren lekukoa hartu nahi dugula. Buru askiak izan nahi dugu eta ez dugula izan nahi Espainiaren eta Frantziaren partea. Gure etorkizuna eraikitzeko ostopo direlako. Ostopodira a insusenere, gausatu naidugun heredu alternativo a eta erri askea ereikicheco. Este país se merece iniciar un camino nuevo, de la mano de un gobierno nuevo, absolutamente respetando todos los derechos sociales y políticos. Y Euskal Herria Bildu quiere contribuir a crear este futuro libre, soberano y democrático. Queremos construir un futuro al estilo Aguirre y me voy a explicar bien. Quiero decir que este Gobierno debe buscar alianzas en las dos grandes cuestiones que tenemos planteadas en este país en la coyuntura actual. En primer lugar, una solución democrática para profundizar en el proceso de paz. Y en segundo lugar, responder con recetas alternativas a la crisis económica de emergencia que padecemos, prescindiendo, por supuesto, de fórmulas neoliberales. Es decir, un estilo que consiste en hacer un proyecto común, animando a los abertzales, a los soberanistas, a las personas de izquierda y progresistas de este país a hacer proyectos comunes. Akel gobierno Aguirre, que trabajó durante nueve meses, trabajó en clave de país. Fue un modelo de unidad en una situación de emergencia extrema. Egun, gaur egun, badugu bestelako egoera egia da, baina ez da ordukoa baino samurragoa. Ikuspuntu politikotik eta ikuspuntu sozial eta ekonomikotik larri aldian gaudelako. Eta bada unea zirt alazart egiteko. Jauzi kualitatibo bat egin behar dugu eta elkarlanean jardun aritu. Elkarlanak lagunduko ditu ezberdintasunak eta lagunduko digu soluzioak aurkitzen zubiren otasunaren bidean. Krisira eraman gaituen eredu jasangai hori errotik aldatu behar dugu. Zergatik, ba, pertsona guztien eskubide sozialak eta laboralak defendatu nahi ditugu. Erritar guztien ongizateak du lehentasuna. Pertsonekin pertsonen txat egin nahi dugu lan. Pobrezia eta langabezia pasterketa soziala gainditzeko bideak ireki nahi ditugu. Euskal Herria Bilduk baditu pertsonak, baditu lantaldeak eta baditu proposamenak larrialdi egoera honi aurre egiteko. Eta batez ere baditu eskuak zabalik. Euskal Herri askia nahi dugu nahi dugu bestelako eredu ekonomikoa eta soziala. Eta guztion artean eraiki nahi dugu. Alderdikeriak pastertu nahi ditugu eta errigintzan jardun. Politika erritarren zerbitzura ipini nahi dugu. Ez dugu kerik saldu nahi. Eta hau ez da Campaña Bateraco tu Burura Bururatu y Esto no es un brindis al sol. Es una necesidad histórica de hacer frente a una realidad. Porque solo desde la Unión y desde la soberanía podemos llevar a buen puerto la labor que otros hace muchas décadas comenzaron. Isan Direlaco Gara. Garelaco y Sangodira. Por lo tanto, las mujeres y los hombres de Euskal Herria Bildu decimos que estas elecciones son una gran oportunidad para dar un paso de gigante en la construcción de este país, en la línea de la soberanía y la línea de la resolución de las eh, condiciones socioeconómicas actuales eh, desde un punto de vista de izquierda. Esta candidata al Endacari, su equipo de gobierno, los partidos que conforman la coalición y miles y miles de personas que impulsan este proyecto pueblo a pueblo, barrio a barrio, hemos hecho una apuesta fuerte. Y la hemos llamado Euskal Herria Bildu: es decir, unirse en torno a la idea de Euskal Herria. una Euskal Herria libre, solidaria, dueña de su futuro, frente a imposiciones de los Estados Español y Francés y frente a las imposiciones de los mercados. Y la puerta está abierta. Horrezagatik, guztiagatik, ez dugu bizinai iraganiko dinamika antzuetan, eta aurrera begira jarri nahi ditugu herrikideak. Iraganari begiratuko diogu bakarrik aurrera egiteko balio digun neurrian. Badakigu nondik gatozen, baina batez ere badakigu nora joan nahi dugun. Eta hause da irudikatzen dugun herria. Indarkeriarik gabekoa, ez menpekoa, eskubide sozialen defendatzaile sutsua, irainik gabekoa, eta elkarbizitza bizitza baliotzat hartzen duen herri askea. Hautezkunde hauek badira urrezko aukera, hau guztia azaltzeko eta ideia horren inguruan pertsona gehiago biltzeko. Inor ez dago soberan, guztio gara beharrezkoan proiektu honetan. Inork ez dezala bere burua baztertu proiektu honetan. Baina hautezkunde hauek ere badira aukera ederra proiektu guztiak ezagutzeko. Egia da badirela zei lendakari gai, baina finian bakarri daude bi gobernu proiektu. Bata da hemen aurkeztu duguna, hemen plazaratzen duguna herri askea, herri buru jabea. Beste proiektua da, orain arte ikusi duguna, honezkero ezagutzen duguna. Espainari eta Frantziari begira dagoen gobernua, eta merkatuen menpean dagoen gobernua. Hautezkonde hauek dira urrezko aukera, hain zuzen ere, bi ereduoien artean aukeratzeko. Autu bat egiteko. Eta iritarrek aukeratu beharko dute, autu bat egin beharko dute bi eredu hoien artean. Gaur hemen lehenengo jaklaritzaren egoitzatik bertatik dei egin nahi diegu subiranistak eta eskertiarrak direnei. Eta eskatu nahi diegu olatu bat sortu dezatela herri-herri eta auzo-auzo eta olatu horren gainean joan gaitezen guztiok herri subiranoa eta herri justuago bat eraikitzeko. Ezkerrik asko.